Darekin, gero esan dudanez, euskarazko emanaldietara doan publikoa ikusita eta jarraipena oso zaila eta oso latza izaten dela, uste dut. Beste bide bat, eta duela 3 urtetik hona zabaldu duguna, eta hemen daudenak asko ezagutuko dute da, Bilbao Eszenaren bitartez, egoitzaren programaren bitartez, ematen diren diru laguntzak, proiektuak aurkezten dira, lan bat ekoizteko eta produzitzeko, ikerketarako edo neutenantzako, eta horietariko bat, duela 4 urtetik hona, diru buskatarekin bakarrik bertoko konpaini ematen zaie, eta ez da hori. Bertoko da Bilboko? Ez, Euskal Herriko. Eta horietariko bat euskaraz izatea hor ere dago konpromisu bat eta bestalde batetik bai zabalik gaudela euskarazko lanak sortu edo euskaratu bertsioa hori gozatzen da asko hemengo talde asko ez dute euskaraz sortu nahi, erdaraz sortu nahi dute, lan hori horren bolo gehiago lortzeko eta gero ez dute. Badakigu udaletik behar duzuela euskarazko bertsioa, euskaraz programatu behar dut, euskarazko bertsioa egiten dute. Eta nik ere ez zuen ildo horretatik hori oso arriskutsua izaten da askotan, ze publikoak euskarazko edo gaztelerazko bertsioa dagoela jartzen dakienean euskarazko bertsioak borrote egiten du. Jendeak gazteleraz ikusten du eta euskaraz hori konprobatuta dago Bilboko zirkuitoan barrutietako egiten den zirkuito horretan amateur semiprofesional horretan, alor horretan eskaintzen duzunean pieza bat euskaraz eta gazteleraz eta eskaintzen duzunean esango dut 3 hilabetetan zehar 13 emanaldi egiten da Bilbo osoan zehar, horietatik 2 programatzen dira euskaraz, gaztelazkoetan horren da gutxi gora bera 50 ikusle, 50 askotan gehiago ere, daño, eta euskarazkoetan batzuetan 10 besterik izan, ez ditu esan. Eta bai, euskaraz sortu edo itzuli nahi duten horiei eskaintzen dugu programazioa eta eskaintzen diogu aldugun guztia Bilbon aurkeztez. Horiek dira, momentu honetan ditugu bide horiek. Beste batean nagoen gara, handi hori esan duzu, aktorez gaine kasetari eta ez duzuk zu Mikel, baina esperientzi murritza duzule behar nahi egin dute kontatzean. Zer egin duzuen Bilbon? Lehenko nire burua guztuko dut, antzerkizalea naiz, aktorea eta kasetaria Bilbotara, eta 1995 urtean jaio nintzen, hau da, Gabriel Aresti hil zen urte berean. Eta kuriosoa da, nire lehen antzeslana Gabriel Arestiren testu bat izan zen, ikastola garaian egin genuena, etxea belatzeko seme galdua eta Maria Magdalenaren seme santua, eta ondoren Gabriel Arestiren testu gutxi ikusi izan dut aula gainean, eta ikusi ditudan apurroiek Bapatxo eta Mikelen eskutik etorri dira. Gaia da Bilbo antzerkia eta euskara. Nik uste dut, hemen asko begiratu dute atzera, eta nik inorrez dio erreparatu izenburuan dagoen beste gauza atibik, euskara. Nire ustez hizkuntza gutxitu baten inguruan berbetan gabiltza, eta hori ere kokatu behar da, ez? Hizkuntza gutxitua da, eta beste 2 hizkuntza indartzuekin partekatzen du errealitatea, beraz, ez da normaltasunan eman, esparru batean, ez bestean, ez antzerkian ere, ez noski. Eta orduan, ezin izan da lehiatu nire ustez,
beste gaztelaniazko sormenarekin, ez antzerkian, ez beste sormen esparru batzuetan, ez? Eta orduan ezin izan dio egin aurre gaztelaniak sortzen duen guztiari, ez? Eta beti ere desbentajan egon dela uste dut. Eta horregaitik uste dut lagundu egin behar zaiola, eta atzera begiratu beharrean nahi nuke oraingoan ere aurrera begiratzea, ez? Eta orain jarriko naiz ikusle bezala eta sortzaile bezala, sortzaileak uste dut erabaki bat hartzen duela ere hizkuntza aukeratzen duen heinean, ez? Orduan behin, nik bakarrik egin izan dut antzerkia euskeraz, Galderrekin batera, aspaldi hartu genuelako erabaki hori, bakarrik sortuko genuela euskaraz. Eskara profesionalak, bera bai, ni ez, baina, mundu honetan gabiltza. Orduan, aldi batetik dago sortzaileak hartzen duen erabakia, Mikel eta hauek hartu zuten moduan duela urte batzuk, eta bestetik uste dut dagoela ere ze laguntza edo ze errealitatean sortzen zaren. Nire ustez, instituzioen papera ezinbestekoa da euskarazko antzerkiak Bilbon, presentzia gehiago izateko, eta orain arte izan duen apur hori ere uste dut administrazioan eta instituzioen erantzukizuna handia da. Esan dudan bezala, gabezia handia dago, eta orduan ezinbestean bultzatu egin behar da, ez da lehiatzen maila berean beste sormenarekin. Eta niri ez dit balio esatea, erderaz, euskaraz egiten denean 10 ikusle baino, ez doazela antzerki hori ikustera. Bueno, baina ez urteak ez badira administraziotik ez bada hartzen berdin dala zenbat jende doan ezketa eskaintzen dana ikusle bezala ikustu oso gutxi dagoela, oso eskaintza gutxi dagoela, egia da gutxi gutxiago dagoela ere Bilbon eta zaiagoa dela. Eta ez bakarrik antzuki publikoetan, pribatuetan ere, ze badaude La Fundición, badago Pabellón 6, Aferia, eta horietan ere euskara antzerkiaren presentzia oso txikia da. Eta orduan nik uste dut, kasu honetan ez direla zenbaki begira, ez dela zenbaki begiratu behar, baizik eta eskaintza behar dela. Eta ikusle bezala, zaila da askotan ikustea, eta euskaraz zerbait ikusia izatea, oso zaila da. Beraz, nik uste dut etorkizunean administrazioan aldetik erabakiak hartu beharko liratekeela, oso seguramente ez dauzela zure esku, eta erabaki estrategikoak eta asko zaila handiagoak. Nik uste dut gure hizkuntza... Asmoa eta nahia badago. Bai, eta ez zure, ez da eguna... Ez da eusko jolaritzak ezagotik ere nik uste dut. Da, gaixorik dagoen hizkuntza bat eta botikak behar ditu. Eta botikak behar dira, bai antzerkirako literaturan, euskaraz egiten ditugun beste esparru guzti askoetan. Horregaitik ezin da lehiatu, ezin da konparatu. Eta niretzako Bilbon izan da, niretzako da oso eskasa, oso eskasa. Hanek izan duen neharitik lehenko ginen komentatzen, dela lan batzuk, publiko asko espada ere, lanaren beraren kalitatea bakarrik aurkeztu behar ditzazke nahi. Lan hon bat egiten bada, eta ez datrako jendik, lan hon bat da, ezke batez. Aurkeztu behar da lan hona dala, kalitate daukalago. Agian, ez? Bai, baina gaur egun gertatzen da kalitatezko euskarazko lan asko ez daudela ere. Orduan, hor nazten ari gara, nik ikusi dute lan bai euskaraz egingo dugu, bai. Koreografo garekide euskaldunak, edo euskalduna direnak, eta euskaraz egiten dute, hobe, beste hizkuntza baten egingo bazen. Euskaraz egiteko eta horrelako euskara erabiltzeko, hobe ez egite. Gero niko hau zeremonia bidea. Hau zeremonia bidea. Zerrendeko zugatetzeko edo? Bai, dakizune esango dut. Zer ikusi duzu, eze kritiko lan egiten duena, kritiko moden ikusle moden, ikusleekin moden, ikusle saiatu moden, zer ikusuzun jarduera honetan, azken urteotan. Bai, aprobatek berreskuratzen besteek esan dagoa, eta Mikelik eman ditapur bat inspirazioa. Eta pasatzen hori astapenetan,
gazte nintzela eta hor,